Plazer bat izan da, niretzat epizentroa hazten ikustea. Nerea laguna izateaz gain, bada, askotan esan izan diot, oso azkar ikasten duen norbait. Eta badaukana ezaugarri bat, ez dana hainoikoa, eta esango nuke are gutxiago emakumetan, eta dela begia jartzen duen tokian jartzen duela gezia. Eta zerbait nahi duenean, horren bila doala, eta eskatu egiten dituela baliabide horiek, eta oso ondo jartzen dituela praktikan. Niretzat harrigarria zen, harrigarria edo, ze galdera onak egiten zituen, eta momentu batean nik arazoren bat edo ikusi eta seinalatzen baldin banion ze azkar soluzionatzen zuen. Nik uste idazlearen ofizioan edo oso importantea dela, ni behintzat nahi nuke gure artean erraminta horiek elkarbanatzea. Asko etorri da hitz egitetik eta batean, hori da, esan beharrean hau horrela egin behar dezu, da hitz egin hortan, batean, ikusi dut ze esan nahi didan eta beraz orain saiatu naiteke resolbitzen. Nik uste igual kasu hortan horregatik da garrantzitsua baita ere bidelagun bakarra ez izatea, eta saiatzea gutxienez 2 edo 3 izaten, eta iritzi desberdinak jaso, eta gero norberenetik jarraitu, bestela bikoa bihurtzen bada arriskua dago azkenean, zor moduko bat ere sentitzea, bestea laguntzen nahi zaizu, eta orduan berak nahiko luken horretara jotzeak zure literaturak, eta norberarenean gelditu behar da. Horrek badu eraginik norberaren ahots propioan? Nik uste izan dezakela eta hor dago lakoska, hortan arreta jartzea eta garbi izatea iritziak diala, eta norberak bere literatura eta bere nahietatik eta bere idazteko modutik jarraitu behar dula. Horregatik, nik arreta jarri nahi izan dut, baita ere ez gelditzea bidelagun bakarrean, bukaeran azaltzen den bezala jende gehiago irakurri du, eta jende desentek irakurri du, liburuaren fase desberdinetan, eta guztien aholku, laguntza eta bultzada txoiekin joan naiz eraikitzen nirea, eta joan naiz eraikitzen nire ahotsa.